Egunon guztioi, eta mila esker, gaurko ekitaldi honetan etorri zaretelako. Gaurko ekitaldia xume izaten da, baina guretzako oso garrantzitsua izaten ere gaur hasten delako hurrengo 4 urtetarako foru gobernuaren ekipo honen hasiera. Gaurko ibilbidea, gaur hasten dugu ibilbidea, eta beraz gaurko ekitaldia guretzako oso garrantzitsua da. Nik ideia bakar bat daukan esateko, eta zan 4 urte hauetan, aurreko 4 urteetan hasi dugun bide bat jarraitu eta konsolidatu egingo dugula, persona batzuk berria badauzkagu, hemen dauzkagu bi emakume taldean berriak, beraz ongi etorriak biei, Rafi eta Aider. Nik garbi daukat 4 urte hauetan konsolidatu egingo dugula bide bat, guretzako oso importantea izan da azken 4 urteetan bide berri bat hastea Gipuzkoan eta hori konsolidatzea da helburu nagusia, eta ez dugu ahaztu behar azkenean pertsona dauzkagula atzekaldean eta buruan. Guk egiten dugun lan honek milaka eta milaka personak dauzkala helburu bezala. Uste dugulako benetan Gipuzkoan eredua landu behar dugula, eta eredu horrek batipat bermatu behar duena da, hemendik 4, 8, 12 eta urte gehiagotara Gipuzkoar guztien ongizatea, solidaridadea, eta baita ere horretarako behar dugun, funtsezkoa dugun baita ere aberastasuna, enpresan eta ekonomiaren bitartez. Hori da gure helburu nagusia, gure tresna izango da herritarrengana gerturatzea, bete aipatu dugu hori, guretzako funtsezkoa dela gobernatzeko eredua eta modua aldatzea, jendearengana gerturatzea, eta hemendik aurrera hori egingo dugu. Umil gatoz, lanera, talde bat osatzera, guretzako funtsezkoa da talde lana bermatzea eta taldeak ondo konpaktatzea, eta orain dagokiguna da hurrengo asteetan, benetan Foru Aldundia berriro martxan jarri. Hori da tokatzen zaiguna, eta ilusio heltzen diogu lan horri, eta hemendik aurrera elkarrekin egoteko eta lan egiteko aukera edukiko dugu talde osoak. Beraz, besterik gabe, ekitaldia hasiko dugu. Mila esker. Egunon. Gaurko Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu den 2019ko ekainaren 29ko 4/2019 foro dekretuaren bidez, diputatu nagusiak Markel Olano Arrese jaunak 6/2005 foru arauak ematen dizkion eskumenak erabiliz, ondorengo foru diputatuak izendatzen ditu. Ekonomia sustapeneko, turismoko eta landa inguruneko departamentuko foru diputatu eta lehen diputatu nagusi orde, Imanol Lasa Zeberi jauna. Kultura, lankidetza, gazteria eta kirol departamentuko foru diputatu eta bigarren diputatu nagusi orde, Denis Itxaso González jauna. Gobernantza departamentuko foru diputatu eta diputatuen kontseiluko idazkari Eider Mendoza Larrañaga Andrea. Proiektu estrategikoetako departamentuko foru diputatu Ainhoa Aizpuru Muru Andrea. Mugikortasuneko eta lurralde antolaketako departamentuko foru diputatu Rafaela Romero Pozo Andrea. Ogasun eta Finantza departamentuko foru diputatu Javier Larrañaga Garmendia jauna. Bide azpiegituretako departamentuko foru diputatu Aintzane Oiarbide Iruretagoien Andrea.
Gizarte Politiketako Departamentuko Foru Diputatu Maite Peña López Andrea. Ingurumeneko eta Obra Hidraulikoetako Departamentuko Foru Diputatu Jose Ignacio Asensio Bazterra jauna. Besterik gabe, ekitaldia esaten izuen xumea izango zala, orain ospatuko dugu legealdiko lehenengo kontseilua, eta beraz eskerrik asko etorri zareten guztioi, eta hemendik aurrera elkarrekin egoteko aukera edukiko dugu. Mila esker guztioi.